2016. urtea bizurtea izan zen, 366 egunekoa. Rion Olinpiar jokoak egin ziren. Grabitazio uinen aurkikuntzaren berri eman zen. Nazio Batuen Erakundeak Lekaleen nazioarteko urtea izendatu zuen, eta horoskopo txinatarrak berriz tximinoarena. 2016an bete zituen Twitter sare oraindik sozialak 10 urte, eta orduan jaio ziren TikTok eta Mastodon. Eta 2016an Hernaniko Iturolan hilabete batzuk lehenago Tapuntu kooperatiba sortu zuten 3 gazte eta lerden gogotsuk erditu zuten lehenengo Nortasuna sarean. Gaia, negozioek sarean arrakasta lortzeko gakoak. Horrela, suabe hasteko. Geroztik urtero egin dugu jardunaldia, salbuespenik gabe, baita salbuespen egoeran ere. Askotariko gaia jorratu izan ditugu, beti ere euskara, komunikazioa eta teknologia zehar lerro izan da. Hitz egin dugu sarean saltzeaz, ikusgarritasunaz, krisi garaiko komunikazioaz, influencerra gonbidatu ditugu, testuaz eta markaz marmarrean ere aritu gara, ustezko betaurreko morei koloreak atera dizkiegu eta avatar bat ere sartu zaigu gure lana egitera. 10 edizio, Iturolatik Koldo Mitxelenara eta handik Santelmo Museora. 54 parte hartzaile eta horietatik 31, erdia baino gehiago, emakumeak. Nortasun bisuala ere aldatu dugu. Gure komunitatearentzat eta guretzat interesgarri izan daitezkeen gaiak euskaraz eta doan ematen saiatu gara. Eta komunitate hori haziz joan da urtez urte. Eta kompetentziaz hitz egin baino, nahiago izan dugu elkarreragina eta elkarlana sustatu, gu bezala komunikazioaren bueltan lanean dabiltzan kooperatiba eta agentziak gure eromen honen parte egin ditugu. Eta jarraitzen dugu, sarea saretzen, Nortasuna sarean jardunalditik kanpo ere. Zer aterako den hortik? Auskalo, baina horren parte izan nahi dugula garbi daukagu.